Kolineta egin behar du. Kolineta antzinako erara. Hemen dago kolineta ala antigua. Eta bueno, errezeta ontatik hiru errezeta ezberdin daude. Hiru modu ezberdin. Nik aurrena egingo dut. Ze hori da ofiziala, baina gero dago beste bat. Gorringoa beharrean arrautzako suak erabiltzen dituena. Eta ero beste bat da bigarrenan berdina. Ze errezeta zarretan olakoak askotan ikusi ditugu, eh? Eta exactamente como la anterior, único agregándole 100 gramos de fécula de patata. Baina bestela, berdin-berdina. Eta kolineta da, bizkotxo antzeko bat, baina zer dauka ona? Zeliakoak eta direnentzako eta ba, hartu aldutela. Ze azkenean, irina beharrean, hemen dago arbendol irina, arbendol birrinduak, eta hauekin egiten da. Hemen galiziatik, lekeition oso goxua egiten dute bat, eta nik era simplean ningo dut. Gero, glasa azukre pixka botako jo gainetik, baina hau lekeitio niten dutena usteo gero merengia botatzen diotela, eta ikusgarria egida, ez du probatu nik, eh? Ontarako behar ditu, gaina errezeta honekin esan izuen. Hemen hartzen da, 125 gramo arbendoli irina, 125 gramo azukrea, 9 gorringo, 2 zuringo, eta limoi baten azalan laur dena ero gutxi gorera birrinduta. Gero, gurin pixka moldea igurtzeko, guk silikonazko molde ere hiltzen dugunez, ba, honi gurinik ezai eman behar. Eta gero, errezeta egitea juten zara, eta hor jartzen zu, aurrena gorringoak ondo-ondo nastu behar direla, gero azukrea eta arbendola gehitu behar zirela, eta limoia, eta bukaeran hartu behar dela, eta inberdala direla, zuringoekin inberdala merenge bat. Baina, errezetan bi zuringo hartzen dira, eta gero hemen, lau zuringo erabili behar direla. Orduan, ez dakit, zein ikasuein, nik ingo duana da, zuringoak onan esponjoso geratzen nahi dut, ingo duana, 9 gorringo eta 4 zuringo. Osagaietan, 2 zuringo agertzen dira, baina arrezetaiteko garaian, 4 zuringo erabiliko ditu, ze hemen jartzen du, eh? Entonela, y las 4 claras batidas a punto de nieve y sigase batiendo hasta que la masa forme globos. Oso garrantzitsua eta hemen jartzen du, hasieran ordu erdiz, ondo-ondo nazten ibiltzea gorringo hau. Ondo-ondo ordu erdiz, vigorosamente, berak esaten duen moduan, beldur gabe, eta gero, gehitu beharko dizkiu, eta gero, internetan ibili nintzen behiratzen, errezeta honen varianteak eta hori, eta horietan agertzen da, zuringoa gehitzen dizkigunean, gero, poliki-poliki naztea, goxo-goxo-goxo. Hemen errezeta honetan, agertzen da hartu, zuringoa gehitu, eta segi egurra ematen, eta orduan hasiko dela holan burbuia batzu bezala egiten goraka, eta orduan ateatzeko. Ni egia esan, etxian errezeta hau egin da dukat, ibili nintzen gero eman da, eta bueno, makinakin etxian, zuringoa gehitu eta gero, eta ez da, ordu laur denero egon nintzen gutxinez. Eta horre, holan, irakiten egon behar du, jartzen du, irakiten egon goza moduan hasi behar dela, orea hori, hani irakiten ezan hazi hori, eta ja labian sartu nuen, oso goxua zegoen, zoragarria, esango nukenik, jateko oso xamurra, limoi zaporiakin, nik kanela utz pixkat gehituko niok, hori guztu kanela utzakin iraziko lukela postre honek, baina ni hori oso kanela salian ezelako, zuringoak hemen alde batea, lau zuringo, eta besteak ingo ditu, ba, betikoa, gorde ba espada oskailuan, beste errezetan batean, ero merengue italiar bat iteko, ero nahi dugu nahi iteko. Eta zuringoak ateatzeko beste modu hon bat bakizu dela, denak ona bota eta ero eskuarekin. Eskuarekin oso ondo kentzen dira. Eta behinungo arriskuri. Eta hemen liburu hau dana bakizu aurrena Maria de Mestaller, Markesa de Parabere, deitzen zela berak. Aurreneko liburu atea zuena, bera sukalda bietzan, ibiltzen zan batea eta beste errezetak ateatzen, eta lehenengo liburu egin zuena, ez zegoen postrerik, eta hori esan zioten, da nolatan postrerik ez da. Lasai, torriko dira, bagero atea zuen beste liburu hau, eta dena hemen dana postrerik. Danetik, daude trofak, bizkotxoak, hau kolineta dago bizkotxoen atalean sartuta, gaina oso ondo da banatuta, atal ez atal, errezetak zehatz-zehatzak, temperatura ez da gertzen, labeko temperatura, ez da denborak ere,
Eta hemen jartzen du hori. Y cuezas en el horno con calor regular. Hala, izorrai. Ze temperatura da calor regular. Hasta que nik utxi gora era bizkotxoak egiteko eta 170 gradu inguruan jartzen dut. Orduan, 170 goitik eta betik, eta izegabe. Bagizu, gaur egun posizio pila bat euskatela gaur egun golabeak. Ba, 170 goitik eta betik, izegabe. Eta jarri behar badiozu izearekin, ba, 160 gradu ero. Bagizu, beti izearekin jartzen baduzue, 10 gradu gutxiago. Hori bai, bizkotxoak, pastelak eta olako gauzak egiteko, nik aukera nahi agut beti aizegabe. Aizea gehiago erabiltzen dut, haragiak erre behar baiot, o arraia, o... Epa, bari jemengoa. Aramitxe. Erabili behar baiot olako... Aizea ibiltzen dut bakarre hori, ba, untxia egin behar badut, oi asko errea, o, olako zerbait egin behar badut, orduan bai. Eurra, eta oin, ikusiko zuen. Hau, gutxi gora era doblia o arrotuko zaigu, kolorez baldatu ingo zaigu, eta gero gehituko dizkiogu. 125 gramo azukria, eta 125 gramo armendo lirina. Armendo lirina saltzen dute gaur egun, ez badaukazue, etxian izaten baduzue kafea ehotzeko betiko makina horietako bat, olako gailu bat, bertan sartu, armendol gordinak, gordinak ez hauek txigortua direnak, gordinak sartu, eta birrinju. Baina gutxinaka, asko sartzen baituzue, holako bereko ipea ziko da ateatzen, masa bat egiten da, eta pinporta lodia bezala geratzen dira. Orduan komeni da, goixe, pazientzikin, lasai, poliki, gutxinaka, armendolak amarnaka sartu behar badia, amarnaka, ondo birrindu, berriro birrindu, eta garai batean horrelako sinatzen zen. Pazientziekin eta lasai. Eta gero ingo duguna da, ja behin, arrotu zaizku dunean, gehituko izkio azukrea arbendola eta limoia zala, eta ingo ditu eskuz zuringoak arrotu. Eta beti esaten duguna, zu onduan baldin mazabet, hau, ba, porru patata zu gehiten nahi zaretela, o, nahiz eta indukzioa izan ero, izkina batean jarri, hor, beti bero bat egiten da. Barrautzak lehenago arratuko zaizkigu. Esne gainakin guztiz kontrakoa. Gero esne gainakin, ia postre iristen garen, gaurko postrera, hirugarren platera, trufa gozo batzu diela, eta erresak gaina egiteko oso erresak. Eta hor, ba, esne gaina, ni ba espadaia oskailuan daukat, eta ontzia gero, hau, bertan egingo dutelako txantilli krema ero, hori, hau izozgailua sartuko du. Ero bestela inaldu zuela, olako kristalesko katilu bat, azpian beste katilu bat handiagoa izotzakin jarri, eta ez negaina beti otz-otz-otz egon behar da ondo arrotzeko, Men, naharitzen da, ja, zuritzen hasi da, eta ja, doblatzen, eta gero oin, gehituko dizkiogu, azukria, etxingo diot, ondo naztu egin. Eta azukreakien beste pare bat minutu utziko. Ondo disolbatu arte azukre guztia. Azukre txuria baldin badaukazue, txuriakin, Bakizue beltzak badaukala beste zapore bat. Gozatzeaz aparte, nietzako beltzak kolore, zapore emateu. Badauka holan lur zapore bat, o kanela, o... Holako puntu beresi bat badauka. Katumin gaina, nik uste postretako katumin gaina etxian ez badaukazu, Hau da, bai ero bai etxian eukin bardan, gaiu bat. Honekin, garbitzen da, izkina guztiak eta honekin ez duzultziko, ezer. Berak botako jo pixkat izkinetatik. Eta hori bai, gero ez du utziko, ezer. Ezer. Eta egurra. Egurra aldi politia, horten, hori bai, mendia lehor-lehorra dukau,
Eta izuenean zer daukago, euria ero, baina gaurtxo horien engu daukago, aparta, bizikletan ego, hartzeko modun, etorri dira lankide batzeko, na, motuan. Uin, hasi dira, ja, motorrak eta hasi neguan hemen kotxian, baina hemen jendia lankideak eta gero eta gehiago etortzen dira, uin, udala gerturatu ala, motorrian. Ondo hau, Donosti bezalako herri batean ero hemen inguruetan, motorrian ibiltzea, da bizikletan. Bizikletan, badu herri batzu lixu-lixuak eta batea eta bestea mugitzeko, bizikletak honek gaina gaur egun daudenak honek tolestu egiten dianak. Hori, jendia badau Durangotik Bilbora juten dana, horako tolesgarri bat, maletatxo batean ero, trenien ero autobusean eaman, eta ero Bilbon, ausorik auso ibiltzeko lanean juteko, gozada bat, horako tramankulo bat. Nik uste merezi duela. Uste zu, gero, otarekin eta zerraz, da, Durangotik, hogei minuturo autobusa dauzkegu Bilbora. Eta suposatzen dut hemen, Donostira antzeko izango dala. Hemen Gipuzkoatik gero gerturatu autobusian edo trenian, holako bizikleta bat ekarri. Ba bueno, aietera igo behar duzu horre pixkat komerik, baina bestela Donosti guztian ibiltzeko. Eta bain, niongo arrazoi. Bale. Arbendo lirina. Eta normalen bizkotxo guztietan errezetetan bakizue arrotu iten dira aurrena. Arrautzak, arrotu, eta gero irina, kasu honetan arbendolana izan da, baina irina gehitzen zaionean da, beti gero, bakizue, poliki, nahaztu egiten zaio. Ba, hemen ez, errezeta honetan, dena nahaztu behar da, ondo, eta gero, arrotzen da, igotzen da goraka, labian ikusiko zuen nola gorak egiten den, eta gero, ja, bainatatzen zunean, pixka bajusio geratzen da, baina, holako, bauka, limoi eta arbendol zaporia oso goxua. Limoia botako jotain. Hau, gana da. Hola, jetxi. Eta limoi laurden baten, azala, beti, bakizue, aurrena ondo garbitu. Oso limoi zalean ez da, erdi jau. Laranja nabe oso goxua eratzen da, laranja azalakin egiten mazue. Eta nik esan dakoa, honi botatzen baduzue, badiozue gero, kasu honetan, kanela hauz pixkat, nik uste dut, oraindik hobetuta, gatuko zara gertzeta. Bale. Zer usaila baten nion honek, eh? Limoian azala da. Eta beti, gaineko geruza hau, zurira iritsi gabe. Hau, zurira iristen magara, ja horrek mikastu iten du. Hau, izan behar da, gainekoa, horrela. Usto gaineko geruza. Ba daude limoi batzuk azal lodixa bat daukatenak, eta keia bateatzen zaienak. Horreko goiak izaten dira. Bale. Ba, hau, puntu ondan daukagula. Zubringoa garrotzen jongo naiz. Eta hemen, ez da, sekreturik. Ematia. Zu ondoan bagaude, lehen hau. Horre, interneten zartu nahi, da errezeta batean ikusi dut. Non agertzen zen, zuringua bukaeran botatzen dioten, eta ja hori geldi dagoela, eta poliki, goxo, bizkotxo bat izango da zen moduan, eta altu geratzeko. Baina hemen ez zemen jartzen du, gero hori, batidas apunto de nieve, izigase batiendo hasta que la masa forme globos, como si estuviera hirviendo. Utziko dugu hor mordoska, denboratxo bat gero frogatzeko, hori bada moztuko dugu, eta baina nik zehateko den, Eta eman. Labia ia piztuta, beti, badakizue bizkotxok eta inbarba itxuzue, labia piztuta behar dela. Honen nekatu iten dugu, Nik uste dut garei batean, gozogileak eta izango zutela beso bat emateana. Gu gaizki utxu gara, baina ez honekin makarrik, lan guztikin be. Zan izuen, oinata dutela olako makina bat baita etxiak bi egunetan ningo ituztela, ez da, ladrilloa zemat ordu betean. Bi langile jartzen dituzten adrillo egun guztian, bi langile jartzen dituzten adrillo berdinen jartzen ditu ordu betean. Makina bat atea dute.
Uy, va a quedar faltado. Pero gente ya la han gabe. Bueno. Ba, aukau, Nik uste dut, nik uaz. Zero hor, beste, 10 minutu utziko du. Venga. Tasken pausua. Zuringoak. Hola, txik, zuek guzteko pixat. Nola behatu den. Eta lau zuringo sartu izkiot, eh? Errezetan bi agertzen dira, baina gero bai jartzen du. Errezeta irakurtzen zua zen einean, lau gehitzeko. Orduan, ni bigarrenak ingertzen naiz, da beti nik uste dut xamurra bat geratuko da, dala bikin, o laukin bikin baino, eh? A ber, ez du nahi sartu lek. Dau, hortxe. Bigorosa, mende. Hone, bai bigorosa, katxarronek, hau egiezan, jatetxe bat izan ezkero, o gozotegi bat, ba merezi duen gailua da izatia. Baina bestela ez bazaete, hombre, astero-astero biru lau bizkotxo itekoa baldin bazaete, agian merezi du, baina hau oso oso profesionala, ukriston tramankulu da, garezti, eh? Baina, bueno, lana errezten du pila. Ezan dakoa, utziko du 10 minutu hau ondo igust, mugitzen da hemen arrotzen hau guzti hau, eta 10 minutu barru, haber, ikusten modu, haber, egiten duen hori, esaten duen, irakiten egongo basa moduan, eta bestela, moldera pasako dugu, eta labera. Bestela, ez dago, hemen egun guztia zuekin egoteko. Zuek beste gauzatzuk izango itxu zu egiteko da. Kait. Zue ematen badiot, o, ez dakit, holako zerbait improvisazioa, ze honek ez du irakiten, eh? Hemen da ama 10 minutu, eman da eman, eta nik ez da nola egiten zuten hau eskuz. Eman da eman, irakiten hasi arte. Oan, poliki eman ezkero, burbuian bat ateatzen da. Nik uste dut honek ja askoz gehiago ez du. Nikua. Beri hortan utziko dugu. Esan dakoa. Labi egun da iruditan marra du. Eta barrura. Limoian usaila, kristola. Eta ez bagenuke olako silikonazko molde bat izango, gurina eta irina. Eta etxean zeliakoren bat izan ezkero, gurina bakarrik. Irinik ez, eh? Ero arbendol irina, baita, botalko genioke. Eh? Hori da ez itxasteko. Behanik, eta esan dizuet behin baino gehiotan, eh? Gomendatzen dizuet ehuneko unean horrelako silikonazko moldiak erabiltzen. Ze ez da batera itxasten, bizkotxoa zeitun oso oso erraz ateratzen dira, eta merezi duen erosketa gaina prezio ondo daude, eta etxian baldin bazaete pastelak eta olakoak itekoak, bota bildurra, egin erosi olako bat, eta edo zertako, hemen oiaskoa derrealdu zuen baita, oiaskoa jarri hemen barruan, eta erre berdin berdin, labian sartu, besterik ez badaukazua. Vale. Ba, labera. Goitik eta betik, esan dakoa. 170 gradu. Eta gutxi gora era, ordu erdi. Bakizu, 25 minutu da maskinean, zulatu ingo digu laban batekin, garbi ateratzen bada, badao. Bale? Venga, mitxe gatoz, hau jasuko du bitartean. Listo. Txura hona, ez? Eira, ben pixkat itxatxe dinda, hor karamelizatu egin zait, karamelizatu, eh? Guri sukaldari hitz hori pila gustatzen zaigu, eta asko erabiltzen du. Ba, bueno, errezetan jartzen du moduan, glaz azukre pixka gainetik. Egia esan, errezeta honetan, 9 arrautza erabiltzen ditugu, eta 125 gramo azukre bakarrik, oso gutxi da, eh? Normalean, edozein bizkotxo errezetetan, 200-250 gramotik gora dira azukre neurriak. Eta bizkotxo hau, guk etxean jangen duenean, ni oso gozozalean aizela, ba, mateit olan, zerbait, azukre pixka gehiago behar dagoen ero,
Baina kafetxo batekin gero hartzeko, eta bueno, azkenean gero glas azukrea botatzen dio gainetik. Eta ondo da, Nik uste dut neurrian dela, gaizki oituta gaude, azukre gehiagi hartzea oituta gaude. Ba... Hartzen zaio, oso koso zalea bazaete, bota jozu, egun da irurita ama bost. Azukrea, beldurra gabe. Silvanak entzuten baita sarratuko zaitu, baina... Zer, arra jo. Gora gozo zaleak. Eta kanela pixka batako jatzen. Hau, da, ne toke persona, ni kanela pila gustatzen zait. Eta bestela gero gainetik, hone hartu eta norbaitek glaz azukrea eta kanela nastu alditugu. Eta hemen daukazu, Kulin eta antzinako erara zuentzako kafesne gabe gaur, baina hau kafesnetxo batekin, atzaldian, gero, gehatzen bazaete, behira, jartzen bazaete oin, atzaldeko bostetako gudua badaukazu eta karta parteakoan briskarako jolazteko, ba, bizkotxo gozo eta osasungarri bat. Gloria. Jo, zamun zamura geratzen da. Eta glas azukre izan da ere, ba, ni gozo zalea morratu anezelako. Baina, zau. Kanerakin. Bikaina.